Obra honek antzinako osagai primarioa du, non artistak behartzen gaituen geure burua ispilu lau batean islatzera, trikimailurik gabe. Bakar kasergaren deskubrituko dugu eta batik bat, kolektibo eta gizarte gisa zer garen ere bai, nolakoa ginen eta zertan bihurtu garen kontuaraziz. Bere lehenengo harrietan, zulaketak eta loturak aurkituko ditugu. Indarrez gidatzen gaituztenak hasierako mundu magiko batera. Bere lanean zehar girora argituko diren galderez beteta. Bidaia iniziatiko hori beharrezko bagenu bezala ikasteko, ulertzeko eta iristeke dagoen edo iritsi den horren aurrean errebelatzea. Obra ari da pixkanaka kontzientzia bihurtzen eta horregatik aldatu, evoluzionatu eta esploratzen ditu atal ezberdinak bere lengoaiaz. Une batez, kolpera garamatza, eskulturara, ulerturik berau volumen hutsa eta urratua dela. Bestalde, eguneroko erreferentziantzat egan egiten du. Erreferentzia objektualak delantz, eta beste batzuetan alfabetuen erabilerarantz. Zuzeneko ulerremena bilatu nahian, obietuen eta formen artean eta errepikapenaren bidez mezua tatuatu nahi digutelarik, etengabe, ez ahazteko, axola digula onartzeko. Azkenik, eta konturatu gabe, eskultura horiek argazki bihurtzen dira. Gure inguruko benetako ispilu. Batzuetan, artista bera barruan dago, eszenaren barrualdera bidaiaratziz, gertatzen den guztiaren islada gisa. Bat batean, errealitate horren behatzaile eta partaide bihurtzean, gara eta harrigarria bada ere, geure errealitatea da. Baina orain, Jose Angel Uberoagak, ubek, ez digu begiratzen usten beste aldera. Hori da arriskua. Jakitea, geure errealitatea ezagutzea eta ez isiltzea.